Onjo horiek, ezagutzen ditugu, lehendik gure artean izan ditugulako, baina, zientifikoki oraindik erabat ezagutzen ez dien arrazoiengatik, azkeneko hilabete hauetan eboluzio eta edapen oso azkarra izaten nahi die, eta gaina, erasokortasun handi batekin, ez? Horren ondorioa izan da, gure baso sektorea kolokan jarri dala, eta horren aurren, lau administraziok, 3 foru aldundik eta Eusko Jaurlaritzak, jundan hasten, urrin 11an konkretuki, manifestu bat irakurri zuten, eta sektoreri bere babesa azaldu zitzaion, ez? Horrekin batea, zuk ondo esan dezun bezala, plan bateratu bat aurkeztu zen, eta plan honek 3 ekintza ildo nagusi azaltzen ditu. Alde batetik izango litzeke ezagutza bea areagotzea, gehiago ulertzea zer dan gertatzen ari dena, gero gaitzei aurre egitea, gaitzei aurre egiteko ekintzak, eta gero sektorea bea suspertzeko bestelako ekintza batzuk. Ekintza horien artean eta berrina izango litzeke airezko tratamentu bat, guren guain arte sekulain ez dena beharrik ikusi ez dalako, airezko tratamentu horrek baimen berezi bat eskatzen du, baimen hori tramitatzen nahi administraziok, eta horren inguruko erabakie Madrilen ministerion hartuko da, ez? Baiezkoa izango balitz, datorren udaberrin tratamentu hori ingo genduke, oxido kuprosokin izango litzeke, nekazaritza ekologikon erabiltzen den produktu bada, eta kanpoko beste lurralde batzutan guk hemen daukeun antzeko gaitzekin erabiltzen da produktu bada eta emaitza honak ematen eidana. Eta neurri baten behintzek gure esperantzak hor daude jarrita. Lehenik eta bain, esan beharko genuke guk espero genitun beste proposamen maila entzutea. Espero genuen benetan, egoera oso larria denez, epe motzeko neurrik beharrezkoak dira, baina espero genitun baita ere epe ertain zein luzerako proposamen berriak mailan gainen jartzea. Espero genuen debate zabal bateko proposamena ere egitea. Epe motzeko neurriekin ikusi dugu orain arte ze noraino iritsi gean, eta garbi dagona da epe motzeko neurriekin benetan daukagun arazoa ez dela konponduko. Arazoaren dimentsioa jarraitzen dute kontuan hartu gabe, eta eremua berez interes orokorreko eremua da, eta eskatzen duna da benetan proposamen sakonak. Oso berandu dabiltza, improvisatzen ari direla ere esango genuke, eta oso hankamotz geratu dira proposamenekin. Fumigazioaren planteamenduarekin, informazio asko falta da, planteatu dute udaberrin egingo dutela tratamendua, baina oraindik baimenik ez daukate, horri buruzko argibide asko falta dira, galdera asko ditugu eta egingo ditugu, baina esan bezala iruditzen zaigu epe motzeko arloan jarraitzen baldin badugu, arazoari ez diogu irtenbiderik emango. Berez, 150ko edapena baldin badu gaitzak, leikena da atzera egitea gaitzak, eta salbatzea parte bat. Baina monolaborantzak dauzkan gaixotasun ugariekin fumigazio batek ez du bukatuko. Hemen arazoa asko sakonagoa da. Eta esan bezala, neurri paliatiboak epe motzeako beharrezkoak izan daitezke, baina hortik areago juten ez bagera, gure mendietan daukagun arazoak hor jarraituko du. Gipuzkoako Foru Aldunditik legealdi hasieratik markatu zen gure baso politika zein izango zen. Baso politika horren lan ildo eta helburu nagusike garbi azaldu zien, eta hortan oinarrituta eta hori abiapuntutza eta hartuta, gure politika garatzen jungea, ez? Gu puntualki bai komunikabideetan eta bai batzar nagusitan politika hauen emaitzak, datuk eta ondoriok azaltzen jungea, eta egoera honen aurrene begibistakoa da administraziok elkarrekin eta sektorekin lan bat egin dela, eta lan horren emaitza izan dela jundan hasten aurkeztu zen plan bateratu hori.